Kaixo, kaixo denoi, zer moduz? Gaur kontatuko dizuedan ipuina? Kontatzen ikasteko ipuin bada, Zenbatzen ikasteko. Zenbat kume, izena du. Eta Guido van Genestenena da. Ea gustatze zaizuen. Begira. Hau ere, olerki moduan dago idatzita. Begira. Ardi amaren sabela dago, oi baino biribilago. Zenbat arkume izango ditu? Ziur bat, baino gehiago. Kontatuko ditugu? Hemen! Be, be, be! 3 arkume beeka daude belardian jolasean, amatxok ematen die, musu bana sudurrean. Katu amak du sabela handia, duela hilabete gutxienez, zenbat kumetxo izango ditut, pentsatzen du irribarrez. Zenbat izango te ditu? Begiratuko dugu? Ea. Miau, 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 miau. Zenbat dira? 5 katakume etorri dira mundura miau batean. Ma, me, mi, mo, mu. Izena jarri die amatxok azkenean. Begira, Oio Andreak astea eman du txitatzen bero-bero eta arrautzak puskatzen entzun ditugu gero. Kontatuko ditugu zenbat arrautza ipini dituen? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Zuek ere kontatu, 7 txitatxo atera dira, txioka oihu batean. Horiak dira, eta batek du, horin bat masail aldean. Ara, ze animalia dau? Txerria matxo, Ia lurrera iristen zaio, txerria mari tripa. Zenbat kumetxo ote ditu hor barruan jauzika? Venga, denon artean kontatuko dugu, bale? A ber, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kurrin, kurrin, kurrin. Zerramak 8 kumetxo ekarri ditu gauean. Denek dituzte 2 belarritxo eta bustana atzean. Begira adi-adi xagu amari, laster erdituko baita. Zenbat zagutxo izango ditu? Izan litezke 11? Zuek zer usten duzue, zenbat xagutxo izango ditu amatxok? Bai, alaxe da, 11 xagu, denak muturtxo finarekin. Lo egitea gustatzen zaie, goxo-goxo, elkarrekin. Kontatuko ditugu? Hauek pila badira, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Oh, ze potota dagon arraina hau, Zabel biribil handia dauka arraina amatxok agerian. Horrelakorik nola liteke? Pentsatzen du igerian. Zenbat jaio dira, Inoiz ez ditu izan hainbeste arrainkumetxo lehenago. 3, 4, 5, 6, zenbat dira ba? 21 edo gehiago. Eta kantatzen ikasiko dugu, zenbatuko dugu kantatzen baita ere, bai?
Nola da zenbakien abestia ezagutzen dezue? Benga, denak batera, bale? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 eta 20. Ondo pasa. Aio!